Gaurko ekitaldian Ricardoren figura eta kazetaritza modernoaren sorreran izan zuen garrantzia ere gogoratu nahi izan dugu. Eta urte hurren honetan, Ricardo gogoan bere senideei eman nahi geniek hitza. Denen izenean, Joseba Arregik hitz egingo dugu. Eskerrik asko Kike Laguna, alkate anderea, sailburu anderea, hizkuntz politikarako sailburu orde jaun andereak. Egun gutxi barru, dela 54 urte Mendaroko bide bazterrean heriotzak harrapatu zuen oraindik 27 betetzear zituen Ricardo. Bilbora bidean, Euskaltzaindiaren lehen 50 urte betetze ospakizunetan parte hartzera, Gipuzkoako gainontzeko euskaltzain bete eta laguntzaileak autobusez eta Ricardo lagun batekin, Ramosa izarriteriarekin, kotxez. Lur argitaletxea sortzeko beharrezkoa zen argitarpen baimenagatik Gabriel Arestiri ordaina zen kotxean hain zuzen. Ezbeharrak ekarri zion heriotza, baina badira hiltzeko beste hainbat bide. Bide bazterretan ez, baina hilerrietako ertsiduratan gehienek jasaten duten ahaztearena, gehienon etorkizuna izango den ahazturik gelditzearena adibide. Andoaingo seme kutxun izendatzeak eta bere izena daramaten kazetaritza sariak sortu izanak ekidin diote ahaztearen arriskuari Ricardoren kasuan. Baina nire iduriko, Ricardok ezin izan du beste heriotz modu bat ekidin. Bere bizitza labur, baina betean izan zituen interesetatik, jorratu zituen gaietatik, ireki zituen leihoetatik, bilatu zituen egietatik, bizi izan zituen esperientzietatik, bakar bati loturik irautea. Gainontzeko guziak ahazturik edo bazterturik, asmoz edo besterik gabe horrela gertatu delako. Ricardoren oroimenak euskarari loturik iraundu. Bere izan baizen Euskaltzaindiaren baitan alfabetatze egitasmoak abiarazi zituena. Bera, kazetaritzari euskaraz bultzada handi bat eman ziona. Ez da zilegi ordea bere memoria euskararen aldeko lanei bakarrik lotzea. Askoz gehiago zen Ricardo. Bere baitan nahiko ertsirik bizi zen euskal gizartea mundu zabalera irekitzen ahalegin handiak egindako norbait, marxismo mota bati, mas lehenarekin lotutako marxismoari hain zuzen, espiritua zabaldutako norbait. Txillardegirekin sozialismoaren inguruan eztabaida zorrotzak izandako norbait. Mendebaldean moldatzen ari ziren ezkertiar mugimenduak aztertu, ikasi eta etengabe bereganatzen ziharduen norbait, Markuseren inguruan burututako lanak lekuko. Euskal kulturak bizi zuen tradizioarekiko eta tradizio hau sagaratzen zuen jainkoarekiko menpekotasunetik askatzeko ahaleginak egin zituen norbait, euskal kultura eta gizartea modernitatearekin lotzeko asmo bizia bere egin zuen norbait. Esan beharrik ez, Ricardo ez zela bakarra. Belaunaldi bat zen zurrunbiluan murgildurik bizi zena, eta zulotik, iluntasunetik atera eta eguzki argitan bizi berri baten bila ziarduena. Eztabaida garaiak ziren, ideologia berrien garaiak, deskubrimendu intelektualen garaiak, kanpotik zetorrenak irrika biziz edan eta irentsi beharreko garaiak. Mundu berri bat eraiki nahiaren garaiak, itxaropenak nagusi ziren egunak, etorkizunetik bizitako garaiak. Batzuren kasuan behintzat. Ricardok idatzikoetan bada nahiko isilpean gelditu den lan bat, naiz eta Kikek gogoratu lehentxoago. Lan hori, euskaltzaren jainkoa hil behar dugu lana da. Lan horretan, Ricardoren eta bere belaunaldiko zenbaiten jarrera gogoa eta itxaropena begibistan gelditzen dira.
baserritar tradizio bat sagaratuz, kultura modernora iristeko oztopo nagusi zen jainko batekin hautsi beharra, une berean euskal kulturari, gizakiari eta jainkoari berari askatasuna itzuliz. Beste gazte asko bezala, kristau sinesmenetik etorriz eta marxismoaren zurrunbiloan murgilduz, sinesmenari muzin egindakoa zen Ricardo, baina netzen hortan gelditu. Sinesmen modu tradiziozkoari uko eginez, gizaki libreago bat aurkitu zuen, baina baita jainko askeago bat ere. Biak batera. Bilakaera horretan, ageri da Ricardoren ezaugarri nagusietako bat. Aldatzeko gaitasuna. Ikasiz, aztertuz, kritikaren bidez, tradizioa gaindituz, zerumuga berrietara begiak eta burua zabalduz, eta horretarako oztopo suertatu zitezkeen jainko eta jainko txoruziak zapuztuz. Bera hil zenetik igarotako ia 50 urte hauetan askotan bururatu zait Ricardoren heriotza belaunaldi oso baten heriotzaren ikur moduan ikus eta irakur daitekela. Orduko itxaropenak, ikasteko gogoak, aldaketarako gaitasunak, mundu berri bat bilatu eta aurkitzeko irrikak, mundu zabalera begiak zabalik azten joateko borondateak, sortu bezain pronto bertan bera gelditu edota zuloan bera joan izanaren ikur. Beste zerbait nagusitu zen gure artean, indarkeria, eragindako heriotza, jainko berriak, sasi jainkoak, loratzera heldu ezen hazia bere hortan ito zuten. Aldaketaren ordez betikoari eutsi, biziaren ordez heriotza errege, mundu berriaren ordez ez zahar eta ez berri diren amets gaiztoko mitoak, eztabaidaren ordez dogma behartua, era guzitako ideien ordez pentsamentu bakarra, hasi behar zuena, arrosa pisu baten zamapean ito arte zanpatu duena. Garai haiek joan ziran. Orduztik ona, gertatu dena ez zen gertatu zitekeen bakarra. Beste aukerak eskura izan genituen. Indarkeriaren dogmak deuseztu ditu beste aukera guziak eta orduko itxaropenak suntsitu. Orain, oroimenaren, memoriaren borrokan murgildurik omen gabiltza. Agian, Ricardorenak ziren ideia nagusi batzuk gogora ekarri beharko genituzke, etorkizunik nahi badu. Eta etorkizun gaiden, benetako oroimena landu nahi badu. Hala nola, gizabanako helburu, bere askatasuna, gizakia bere konkretotasunean, naiz eta honelakoak garatzerakoan Ricardo berak zenbait akats logiko burutu zituen, sasi jainkoen kontra kritika zorrotza landu, kanpora begiratu itxezuloan ertxirik ez gelditzeko, beti ikasteko ahaleginetan jardun, beti berritzeko eta aldatzeko askatasuna lortzen saiatu. Hori baita bizitza. Ez behar batek deuseztu ezin dezaken bizitza, bai ordea bestelako jarrerek erraz itotzen duten bizitza. Joanak joan, orain dela 25 urte, alkate zen Carlos Sanz jaunari, Ricardo Arregi kazetaritza sariak sortzeko lana eskuartean izan zuen Xabier Kubitzi zinegotzi jaunari, eta hilabete batzuk beranduago, Andoaingo seme kutxun izendatzeko lanak bere bizkar hartu zituen Joseba Arkizia zinegotzi jaunari, eta euskara teknikari zen Patxi Bastarrika jaunari, eta bere lekukoa jaso zuen Jon Unango euskara teknikariari, gure hildako gurasoen izenean, Ricardo beraren izenean, eta bizigaren Begoña, Mikel eta Neronen izenean, gure eskarrik bihozkorrena. Mila esker.